Kaixo gu, Ane, Aroa. Eta Malen gara. eta gaur gure mamaren albondigak egingo ditugu. Hauek dira erabiliko ditugun osagaiak. Karragai txikituta kilo erdia, oilasko kaldoa, ogia baina guk bimbo erabiliko dugu, arrautzak, patata, Olioa, baratzuria, tipula, esnea eta gatza. Eta irina. Lehenengoz haragia paulan ipini behar dugu. Orain gatz pixka bat botako diogu. Eta arautza bota. ogiaren mamia jarriko dugu. Eta esne pixka bat bota behar da. Eta baulean botatzen dugu. Ondoren tipula erdia moztu behar da. Tipula moztuta dagoenean, bolan sartzen dugu eta nahazten dugu. Platero batean irina pixka bat bota behar da. Haragi boloak egin behar dira eta irinatik pasatu. Patatei azala kendu behar diogu. Eta patatak laukitsuetan moztu. Tartarin batea olio pizka bat botatzen dugu eta albondiak. Baratzuri pizka bat bota behar da. Albondigak bota behar dira. Eta oilasko kaldoa bota behar da. Horrela utzi behar dira albondigak zu basuan ordu erdi. Irina pizka bat botako dugu. Eta beste sartagin batean, patatak botako dugu. Azkenik plateratu behar da. Ze gozoa!